Kultura eta hizkuntza arrotzak indarrez ezarri zizkiguten, guk geure hizkuntza propioa arbuiatu eta gutxiesteraino. Eta horrelaxe gaude, debeku eta zigorrez hilzorira eramandako hizkuntza eta kultura bat auspotu nahian. Iparraldeko lagunak ulertzen ez ditugula, Maulen baino etxekoago sentitzen garela Jakan edo Logroñon edo Ezkarain. Historia ukatu digute, estatu izan ginela Nafarroa bat, garesti ordaintze baita gerra guztia galdu izana, isilera zidizkigute hildakoak, atxilotuak, erbesteratuak, isilarazi gure errelatoak. Eta ezarri ziguten euren legea, sortu zizkiguten instituzioak bertakoak izango balira bezala. Eta guk, galtzaileok, hiru lurraldetan zatiturik, sinesten dugu, euren legeak babesten gaituela. Jaurlatxirla bat dugulako gobernu bat dugula. Eta hau demokrazia bat dela, hauxe dela egoera normala, eta bla, eta ja, eta bla. Baina nik bezala dakizuezuek, Espainia monarkia bat da. Eta gu galtzaileok Espainiako erregea Euskal Herrira datorrenero bere oinetara belaunikatzen gara. Bide honetatik ondorioa garbia da. Gero eta espainolduago gaude, gero eta frantsestuago. Gure jatorrizko nortasuna berreskuratzeko grina usatzeko bidean gara. Horixe dago Espainiako monarkian segita. Horixe dago Frantziako errepublikan. Joan gaitezen, jango ezpagaituzte guztiz. BLAH!